Bueno, egunon, mila esker etortzea hasi. Badakigu gainera gaur edo ezakit azken aste hauek danak bereziak direla eta aste hau bereziki milaka gauza gaudela euskal kulturan eta berez mila esker benetan bihotzez etortzeagatik. Eta dakizuen bezala, Konsoni 1996 urtean hasi zen, arte zentro bat bezala, eta gero arte ekoizle gisa jarraitu egin zuen. Eta hemen gaude, 30 urte geroago, halako eleberri gotiko garaikide zoragarri bat aurkezten. Hasieran Konsonin arte garaikidearekin lotutako proiektuak egiten dituen, Zorrozaurren fabrika abandonatu batean, hortik atera nuen izena. Urte batzuk geroago, San Frantziskoko auzoan kokatu ginen, eta gure lokalean hainbat ekimen kultural babestu genituen. Gero bidean, dakizuen bezala, argitalpenak egiten hasi ginen, arteari eta kultur kritikaren inguruan, eta 2019 urtean, edo 2020, justo pandemiaren hasieran, atera genuen liburu bilduma berria, berria, 5 urte pasatu dira, baina atera genuen munduaren sorlekoa deritzon liburu bilduma, jarri genuen martxan, eta hor, eleberriak eta saiakerak argitaratzen ditugu bertan. Ordutik aurrera, gure burua argitaletxe gisa aurkezten hasi ginen, baina jarraitu izan genuen artearekin lanean. Hortaz, Konsoni proiektu kultural zaharra da, baina etengabe berritzen den nortasun mutantearekin. Bildumaren ardatzen nagusietako bat hizkuntza gutxituak babestea izan da, bereziki itzulpenaren bidez. Guretzat itzultzea ez da soilik hitzak hizkuntza hobetuz bestera eramatea, politikoki konprometitua den ekintza bat da. Gaiatri Spivakek dioen bezala itzulpena erresistentzia eta justizia tresna izan daiteke. Aukera ematen du ibaiaren beste ertzera heltzeko zure hizkuntza eta zure jatorria alduan. Guretzat hori funtsezkoa horregatik hasi ginen itzulpena garatzen hizkuntza gutxitu batetik hizkuntza hegemoniko batera, hizkuntza gutxitua eta kultura hori babesteko nahian. Horregaitik guretzat oso garrantzitsua izan da euskal autorea gaztelaniara eramatea. Gaineran gu aholkulari talde bat daukagu eta aholkulari talde honen kideek esan ziguten ideia ona izan litekela halako liburuak hastea itzultzen eta horregatik hasi ginen. Garaikideen lanak itzuli ditugu, Mirana Muriza, Uso Alberdia, Antxarreta Bizkaia, Mirena Urmeabe, eta klasikoak euskarara ekarri ditugu, Montserrat Rotzen Gerezi denbora, eta Virginia Woolfen Gelaban Norberarena besteak beste. Orain, beste pauso bat ematen ari gara, eman dugu, euskaraz idatzitako lanak argitaratzen hasi gara. Lagun batek beste egunean metroan hartzera joan eta gogorazi egin zidan ez dela guztiz egia hau, eta lehenagotik ere egin genuela 2023an Zirriborroak eta gero liburua plazaratu genuenean, ze hau euskarazko ipuinak bebai bazituen. Baina hori nolabaiten ekoizpen berezi bat zen. Orain honetan, egile batek euskaraz idatzitako liburu oso bat dugu eskuartean, euskarazko liburu guztiak beharrezkoak dira, eta gure katalogoan ere bere lekua behar dute. Beraz, pozik gaude pasu honekin. Daniel Zarruarte, Ixia Rozasek eta Antxino Mendizabalek gurekin lan egiteko proposamena egin ziguten. Eta guretzat ardura handia izan zen, baina ilusioz eta konfiantzaz badietz esan genuen. Eta bideatez eskerrik asko Antxine, konfiantza guan ekarritako konfiantza ati. Aurten liburu beraz euskeraz pentsatu eta idatziak argitaratuko ditugu, eta guztiak datoz gure katalogoan. Orain dela aste batzuk, egun batzuk hemen egon ginen, Danieleren, Arreto Berdinen egon ginen, Danieleren liburua aurkezten, beste zerbait,
eta oraingo honetan, Aintzine Mendizabalen Katona liburua aurkezten gaude. Hongo naiz, betaurrekoak jarritak ze gustatzen betaurreko hori gabe egotea, baina bestela ezin dut irakurri hemen agertzen dana. Osea, pues lo de ser miope eta presbizia bidean. En fin, osea, que koreografia bat nago egiten. Aintzine aspalditik ezagutzen dugu, gaztelaniaz argitaratu genuen odolokoak, Vinculos izenburupean. Egile berezia da Aintzine, izan ere editorea ere bada, eta horrek bere lan egiteko modua bereziki interesgarri bihurtzen du, pentsat guretzat. Batzutan egile gisa pentsatzen du, eta beste batzutan editore gisa. Eta bi rol horien arteko dantzak emaitza oso aberasgarriak ematen du. Lehen eleberria, odolekoak, eleberri kostumbrista, deitu aldugu, kostumbrista zen, hau ordea guztiz bestelakoa da, eta pixkat hemen kontrazarean baditugu blur batzuk, hitz batzuk, Amankai Gaztañagak dioen bezala mitoak eta realitatea bat egiten duten historia da, eta Oier Gillanek berriz nabarmentzen du obra honek hitzen zehaztasuna eta lerro arteko poetika, oreka, harrigarrian jartzen dituela. Odolekoak errealista zen neurrian, Katona, eleberriak aldiz intimitate sakonago batera egiten du jauzia. Aintzinek fantasia erabiltzen du, nik esango nuke egia kontatzeko. Eta nolabait bere arima biluzteko. Eta gero ikusiko dugu nola buruan, gainera honen inguruan hausnarketa sakona dagoela zen den egia kontatzeko aukerak ez. Katona beraz ez da ohiko eleberri bat, eta niretzat kontakizunaren ardatza neska baten izengabea eta haren metamorfosia dira. Sorgin, deabruekin txerrenekin itxarmen badago, sorginak elar batean ere murgiltzen da liburua, eta bidean musika oskotasuna eta literaturaren beraren gaineko hausnarketa agertzen dira ere. Liburua oso garaikidea da, eta gaur egun literatura unibertsalean jorratzen ari diren gai eta formatuak euskal literaturan txertatzen ditu. Horrela, ekarpen berezi eta baliotsu bat egiten du gure euskal literatur panoraman. Eta hori, nik guztot, niretzat oso nabarmendu nahi dut hau, helburu oso garaikidea dela, eta literatura unibertsalean esan dut jorratzen dituela hainbat gai eta formatuak, eta bereziki bi gai edo formato edo bi lerro edo bi multzo izango dituzke jorratzen edo zentratzen dela, alde batetik eleberriak ekofeminismoa lantzen du, eta bestetik Katona gotiko garaikidearen bidetik doa. Ekofeminismo hori lantzeko hainbat ezaugarri edo hori sakontzeko esango nuke alde batetik lotura sakona lurrarekin eta jakintza arkaikoekin duela, bestetik espiritualtasunaren presentzia anitza, batzutan katolizismoarekin elkarrizketan, beste batzutan espiritualtasun arkaikoarekin, mitologia eskaldunarekin ere, baina mitologikoa ez du erromantizatzen inoiz. Bestetik jakintzaren zientifikoen eta femininoaren berbalorizazioa dago, amaren intuizioa hartzen da, sorgintasunaren jakinuria, animalekiko harremana, bizitzaren zirkuloaren ulermena, Katonako sorginak zaintzaren, intuizioaren eta resistentziaren ardatzean kokatzen dira. Amaia Perez Orozko eta Jaio Herreroren planteamenduarekin bat dator nolabaiten, batez be, bizitza erdigunean jartzearen ideia hori, zaila dela egunerokotasunean eta Katonak egiten duela ariketa hori. Zaintza ardatz gisa ulertzea, gorputza lurralde gisa, eta egunerokoak resistentziarako espazio gisa aldarrikatzea. Eta gero bestetik, esaten genuen beste ezaugarri hori, nola gotiko garaikidearen bidetik doala, hori, esango genuke alde batetik
fantasmak, deabruak, sorginak agertzen dira liburu honetan. Bestetik, eleberriak ahozko kulturaren eta ipuin herrikoien kutsua dauka, ipuinetan ipuina, panpina Rusia baten moduan. Gero bestetik, Latinoamerikako idazleekin badu lotura, berrikusketa horretan, eta hor aipatu ditugu Mariana Enriquez, Monika Ojeda, Elaine Villarmadua, Dolores Reyes, Samantha Schweblin, Andrea Txapela, edo incluso Estatu Espainolean ere Laura Fernández, Laila Martínez, edo incluso orain agertu den David Zuclés, azkenengo liburuarekin. Egile hauek gotikoaren irudien nagusiekin, emakume giltzapetua, munstroa, soramena, histeria, elkarrizketan anitzen dira, baina kontzientzia kritiko batetik. Ez dituzte estereotipoak errepikatzen, baizik eta bihurritu egiten dituzte. Eta Katonak tendentzia horretan ere sartzen da. Gainera, maitasun feminista kontatzeko zailtasunari ere deitzen dio, eta nik irakurri nuen lehenengo aldiz, irakurri nuenean, galdera batekin gelditu nintzen, nola idatzi amodioaz zapalkuntzatik posible da, nik uste dut horri buelta pilo ematen diola liburu, eta hori bai bada gotikoaren berrikuspen horren ezaugarri bat. Gainera, egitura zirkularra da, 10 zirkulu osatzen dira, eta liburua bera da azkena, zirkulutasun horrek itxiera eta hasiera berria ematen duen narrazioari. Eta azkenik, nahiko nuke esan, zein den liburu honen kokapen editoriala Konsomi argitaletxean. Katona kokatzen da Konsomiren katalogoan batez ere zientzia fikzioa, fantasia eta eleberri gotikoaren berrikuspen honetan. Guretzat oso garrantzitsua da ildo hau lantzea, eta iruditzen zaigu lan hau pieza giltzarra dela norabide honetan. Gotiko berri honek ikuspegi feminista eta kritiko sakona du, urruntzen bai da beldurraren tradizio maskulino horretatik, non emakumea edo zigorraren edo ikuskizunaren objektuak diren. Eta monstrua tresna bihurtzen da patriarkatua, indarkeria matxista eta kolonialismoa eta estatuaren errepresioa salatzeko. Eta horren adibidea bada Katona eta badira berriro Dolores Reyes, Monika Ojeda eta aipatu ditugun aurreko egileak, Mariana Enriquez. Horretan bat egiten du gure beste egile batzuekin, Mafe Moscoso La Santitan, adibidez, edo Octavia Butler Hijas de Sangre, edo Leire Milikoak sobre la tierra bajo la sombra liburuan ere, Euskal Emakume nekazarien inguruko saiakeran ekofeminismoaren ikuspegia landuz. Guztiek erakusten dute gorputza eta lurra resistentzia feministaren eta kolektiboaren aldeko tresna izan daitezkela. Eta azkenik ere esatea portada Ana Juarena dela, azalaren irudia, eta azalaren irudia garrantzitsua, ze Ana Juan Valentziako irudigilea da, eta oso zauna, oso aipagarria da bere lana de New York egiten duen lana, eta ere nahiko nuke aipatu Edgar Allan Poeren hainbat liburuen azalen irudia egiten duela, eta nola baiten bere iruditegia bebai gotikoren berrikuspen honekin zerikusia daukada, ez? Beraz, irudia ez dela bakarrik liburuaren representazio bat, baizik eta beste eduki bat ematen diola liburuari, eta hori guretzat garrantzitsua da. Eta liburu guztietan egiten dugu, ez? Artistak aukeratzea elkarrizketa bat sortzeko edukiarekin. Katona beraz hor kokatzen da, fantasiaren bidez, zapalkuntzari aurre egiteko eta biziaren aldeko kontakizun bat sortzen. Ados, esan dago guztiak. Badakit baiet, azken zer egin dugu liburuaren inguruan. Baina, esatzen dizut, entxine berri bere, eskertzen dizut,
aukera hau emateagatik eta pasatzen dizut. Itza, zeren eta garrantzitsuena da egitea entzutea. Eskerren txandaren aurretik, egia esan, Maria pasatu zidanean aurreneko azte santuan txostena, nire aten pentsatzen dut, nola lehiken nire etxeko bilatik atera gabe. Osea, aipatu ditun hausnarketa, kode, nire literatura, esan, sola izango da, nire egin zenteratzen, baina hola izango beraz, osea, zu bezalako editore bat izatea gozaba da, porque bintzat marko bat hartzen diozu, nik asmatu ezin horren horretan. Baina, egia esan oso eskertuta nago, Amerikako estigazio egiten dituzun konexioak, eta ez da gizari, nik egia esan nire gelatik ez nizirten. Hau egiteko, eta ez da informazioan nondik nora etorri zaidan, baina egia izango da danok konektatuta daudela erabatean edo bestean, eta estekatuko dizuet pixka bat da hau nondik eta nola sortu da pixka bat osagarri izan daitezen bientzat. Lehenengo eskerrak eman, irribarro txiki batekin egintzen Ainoa eta Askirekin. Berak hitz egiten zuen bitartean, Ainoak soran esaten zuen. Berak ikusten duelako eta Askik ere bai atzean dagoen persona hori eta eskerrik asko etortzeagatik eta komunikabidei eta konsolirik oso prestatzeagatik. Eta lehenak egin dut ekarri dudan, porque, askotan, zuek ere jakin baduzu, idazleak behar izaten duela, gero beste ipuitxo bat kasi sortu bere lana justifikatzeko edo kontatzeko. Eta galduko nahi ez badut irakurtzen. Hasiko naiz eskerretatik hasita, hemen atzekan bere daude persona mordoska bat, lagun mordo bat, eta bere laguntzari gabe lan hau ezin bezala. Beti esaten da, edo esaten dute idazleak, baina banan gogoratu eta ikatu ezkero benetan bihotzetik eskertu nahi eta berezikin ez eta guztiak diren importantean Ainoa Aldazabal eta horretako Zazarrek egin dituzten ohar eta irakurketa guztiei eta etorri zen Mariaren edizio lan eta komunikazio lan zera eta konexio guztiek hain ondo egiteagatik. Horrein konturatu naiz, aurrean ari nintzela ez da laneko denbora pasa liburuz nik horreko azalpen koherente bat emateko. Benetan, ezagite inoiz gertatuko da, normalan gero transforrak edo aurkezpenak egiten dituzunean sortzen dira horrelako teoriak eta osunaketak. Duten nire kasuan, horrendik ez da laneko denbora pasa. Sentitzen ez pixka bat liburuko protagonista zela emakumea. Protagonista emakumea bat izanik bidea. Nire kasuan, hiru ez da izan da basio dituen hau. Euskara sentitzen naiz emakumeenek badu alderdi bat batzuk ezagutzen dutena eta mundua pixka bat bere egunerokoan dabilena, etxean lanean lagunekin, más o menos funtziona da. Eta gero, badago beste emakume bat gehi nabarmendu nahi izaten ez duena ez pixka protagonista ez dela irutzen dena, haizeak punkan, edo limpoan batzuetan, edo lurrazkian beste batzuetan, eta nik uste pixka bat hor nago bat artean, nora jo asmatu ezin da. Bai, uste esan dezakedala, liburu hau eleberri batean gertatzen da ipuia da. Eta ipuiak ez leku eta ez denbora batean gertatzen dira, normalean, eta hortzen da. Pixkat zuen nahi kokatu nazazuen. Eta aurkezpen hasteko, hasiko naiz, Danele eman zidan izpidea, Danele liburuak esaten du izenburuak beste zerbait. Nik esan nuke hau nire kasuan nire beste zerbait dela. Ez dakit lehen aipatu dezu ondorekoak, asko gustatzen da garaikidean bezala esatea. Bere antzinako tasun. Ze horrekin, ikarrarriko zuen. Ostonreizko hortik garaikidetasunera pasatzea azkenean pasatu nahi. Hori da, gaurko hori asko gustatzen zait, eta beste zerbait da, odolikoarekin ez daukalako zer ikusi. Jauzia nola egin nik ere ezagit oso ondo. Gogoratzen dut idazten jarraitzeko gogoan nola eta bapatek konturatu ditzen realismoak edo hizkuntza naturalista horrek egin duela betetzen eta begiristan daukaguna
modu horretan kontatzea, pixka bat, inkluso astartu egiten ninduela, ez? Eta beste nolabait egin esatu, eta horra izan ziren esan uratxuak irakorkera batzuk ez pentsatu. Nik uste dut horrela hitz egin dezakedala, ez? Edo badaukadala ikuspegi, eta salto hori eman. Eta konsomin egia esan, gaur egun ez dut imaginatzen testu beste argitaletxe batean. Gauzak horrela izan dira eta uste dut bere lekua hor duela. Bueno, jarraituko dut, esaten ari dutzen zaila dela. Txostenura bidali zen diganean pentsatu, batxine, baina idazten ari zinen bitartean zertan pentsatzen ari zinen. Eta, klar, kontulatu naiz egia esan, testu honetan pentsamendoi, arrazoiari eta logikari oso leku gutxi eman diet, ez? Horregatik, koherentzia falta hori behar badaren, falta zait azalpenak emateko orduan. Historia hau bihotzetik dago idatzita. Bihotzetik eskura isuri zaizkit hitzak tantroka batzuetan, boladaka beste batzuetan. Emozioi ere alik eta leku txikiena ematen saiatu naiz. Ikasi dut bihotzak orekatzen dituela pentsamendua eta emozioak. Eta ariketa hori egin nahi izan dut bizitzan eta literaturan. Idaztea dalako niretzat bizitzea. Bizitzeko denbora da niretzat idazteko denbora. Bihotzetik dago beraz idatzita eta nahiko nukera berean irakurleen bihotzetara iristea. Egia esan bihotzaren hizkuntza ez ezaguna zitzaidan eta historia hori idazteko asmatu behar izan dut. Ahots propio bat bilatu behar izan dut horretarako. Eta kontakizunaren nondik norakoak azaltzeko, hasiera bat kontatuko dizuet. Eleberri hasten da bazen behin bat egin, ikuiak hasten dira moduan. Eta saiatu naiz takotxiki bat irakurtzen da gero, jakin nire baldin bat ez. Irakurtu behar dugu. Behin bazen umetxo bat Jaiorkoko Txernek baitu zuen. Eta berarekin 3 egun eta 3 gau kontxora intzirika eman ondoren etxera itzuli behar izan zuen. Berekin geratu eta maitasun historio eder bat elkarrekin biziko zuten asmoz eraman zuen. Eta eman zion neska jaio berriari idazle harina. Egunen batean euren amodioaren kontakizuna idatzi zezan, eskaintza aztezin batekin. Aurra itzuli behar izan zuen ordea, eta zapuztuta mendeku hartu zuen. Aurra hasi zen koskortzen, eta injustu eskolan aurrez aurre egin zuen topo neskakriak Txerrenez zerbitzarietako batekin, Krispitenia Anderino. Anderino ankerraz baliatu izan Txerren neskakria zigortzeko, kendu zion jatorrizko izena eta eman zion ordezko bat. Eta horrela, neskatoaren izena joan zen isiltzen, oihartzunik gabe geratu eta desagertu arte. Txerrenek izenak kendu zion izana, eta etorkizuneko idazlea kondenatu zuen adurraren indarrik gabe idaztea. Jaunartze egunean, jaso zuen neskatoa bere bizitzako opari balioizkoena, kartona. Letren lehenengo liburuska. Ulertu zuen orduan aurrerantzean hitzen gorde eta zainduko zutela gaitz guztietatik. Txerrenek baina atzezuan jarraitzen zuen beti, neskatia emakumetua da gero eta amorratuago. Horrela, izenik eta harimari gabe, maitatzeko eta idazteko elbarri utzi zuen. Hau da pixka bat argumentuaren hasiera eta bukaera da. Lehenengoa protagonistaren lauataretan dago, eskatola gauza zehatzak esatearen, bestera beste hiru bat kontatuko izuet. Eleberriak lauatan ditu, lehenengoa haurtzaroa eta nerabezaroa ditu izpide, bigarrena gaztaroa eta helduaroaren hasiera, hirugarrenak zahartzaroaren atarien uzten du emakumea eta laugarrenak betetzen du haurra zeneko protagonistaren ametsa. Eta irakurleak deskribatu beharko du ametsu bizena, zer Shaolin hizkuntzaz dago idatzita. Ipuietako heroiak bezala protagonistaren ondorengo ibilerak askotarikoak dira, Txerrenek hitzarmen egin ondoren, gainditu beharko du proba bat baino gehiago, ondoa joko du 11 bider, ezagutuko ditu ilusio berriak, erdituko da eta erdituko da, aurkikuntza liburare egingo ditu, ezagutuko du gerrak, erronka ezinezkoei desafio egin beharko die, erorien antzera bidean topatuko ditu etxaiak eta laguntzaileak, jaiotzetik alboan duen enberu guardakoa, sorgin kuadria bat, egoiak jotzen duenean ipuiak, baladak, poemak eta kantuak ekartzen dizkiena. Goltza osagilea, lurrazpiko erresuman bizidan otxandan. Funtsean, historia hau da heriotza ugari eta jaiotze askoren kontakizuna. Heriotza bakoitzeko protagonista gelditzen du zirkulo bat eta egingo jauzia urrengo batera. Eta horrela, burua zuritu eta emakumeak
kokotxeko hileak luzatzen uzten dituen arte. Literatura da kokotxeko hileekin etorkizuna asmatzea. Eta puntu honetara iritsita, esango dizuet, ipuia ondo bukatzen da. Espoilarek egin gara, baina ondo bukatzen da. Norberak bere versio propio egin gara baldin badu, batek erabaki ondo bukatzea, Maitaraden ipuien antzera, kontakizun hau darako idazleak bere burua egin dion etorkizuneko promesa, itxaropen ariketa, fede aitortza. Eta formula guztien artean ipuia bukatzeko erabili eta ala bazan ez bazan, ala izan da den. Beste kontu bat, izenburua. Egia esan, izenburuarekin nahikoa lan izan batez ere batzutan nolako pentsamendu magikoak ditu dalako eta beldur pixka bat atentzialako hitza erabiltzea. Katonak nire dela hiru esan nahi ditu. Bata, aurra jolasean erabiltzen duten abestiaren dona, katona, lanok ezagutzen dauna. Bigarrena, amaren handik ikasi nuen, eta behin ostekabean izan zen, eskolara katonarekin juten zela esan zian. Etxean galdetzen badezue, leku batzutan baietz esan diote eta beste batzutan ez. Baina katona zen, gurean nintzat, eskolan erabiltzen zuten lehenengo letren liburuska. Eta saduan eta etorriko da, El Katon izeneko liburu bat noski gazteleraz ikasten zuten, eta El Katon badu ere sortzaile, hemen jartzen du barruan, batzen izenarekin, kaian jasan izena. El Katon eta zan eskola liburu bat, eta hor lehenengo letrak eta zenbakiak ikasten zituzten, eta gure amabitzat Katonarekin juten zen eskolara eta beste batek ere esan du. Eta hirugarrena, Resurrezio Mariazkoaren Euskal Herriaren jakintzan topatu nuen, eta, Katona esaten den omentzaio, ozitzaio, iotzak lurpera eramateko liozko eguna. Sudaria edo zera esaten dana. Eta zer eta Gipuzkoako ezkion, nire arrasoen herrian jaso omen zuten azkenengoz hitzaren arrasoa. Beraz, ezkion indarrak ez zituzten zerraldoan erosten Katona baizik. Eta egitea zitzen, Eta, lehenengo abierak lortzen du protagonista hortzaroarekin, bigarrenak idazketarekin eta hirugarrenak heriotzarekin. Hau etxik dira, uste, hori hortara iritsi naiz, uste dira liburu honen hiru gakoa bazera, ez? Hortzaro hori idazketa eta heriotza. Konturatu naiz, bukatu nuenean, heriotza oso presente dagoela liburuan. Modu kasi egin batean, ez dago, dolukik, ez dago, kasmierrik, bizitza eta heriotzaren ze horretan, ez? Elkarrizketa horretan, baina, pentsatu, heriotza aso da. Testu aldekin esan nahi dizuet, simbolismo beteta dago, ez? Eta batez ere nire tresna izan da irudimena. Behin topatu nuenean irudimenaren bidea, gero autopista bitirutu zitzaidan, eta esan, zer dira, konplekure gabe eta egia esan ederra izan da. Esan honte, Katona idaztea eta argitaratzea izan dela maitasun eta desobedientzia ariketa bat. Ni ere behin abiatu ditzan, liburuko protagonista bezala, maitasun historia bat mereziko dukeen maitalearen bila. Haren kontakizuna egin asmoz. Beti pentsatu izan dut, idazle bat entzat, zentzai izan behar duen maitasuna idaztea edo, incluso maitasun historia bat, ez? Iruditu zait beti oso ariketa zaila. Etorri zait, prozesuan etorri zaidan bezala oso presentetik eta harek beti esaten zuen. Hechos son amores y no buenas razones esaten zuen baina eta berri. Uste, eta arrazoi dut denborarekin konturatu naiz, ez dagoela ekintza bat, amabiozko ekintza bat hitzekin berdinduko duen ezer, ez? Idazlea naiz eta bizkaiatu naiz maitasuna hitzetan garatatzen. Uste dut ekintza dira, horren ere garrantzitsua baina. Ekintzan horren jaioak ez gara ez, hitzak erabiltzen ditu. Eta, esan eleberriko protagonista barne bidaia bat egiten duela, bidaia espiritual bat, nire eta espirituaz ari erenez aurreratuko dituzuen naturaz gaindiko errealitate baten esperientzia proposatzen duela testuak, naturaren lehen guztiak ditu eta arrazoi bideetatik du. Katonan ezugaraizko pertsonaiak naiz alegiezkoak leku eta denbora bera partekatzen dituzte. Benetan, aitortiko dizuet ederra izan da, nonbait egotea, idatzi du da bitartean. Idazlea, bade idatzi da bizi darako, ez? Eta
Eta, berezko unibertsu bat sortu nahi izan dut testuan, erreala bezain sinesgarria, arrazoiarekin atzeman ezinea esan dut askotan, mundu honetako lege guztien aurkakoa. Arauak, mugak eta legeak urratu nahi izan ditut, eta baliatu naiz euskerak eta euskaldunok mendeetan eraiki dugun iruditegia zure sinismenak, mitoak, religioak, usariak, legeak, dantzak, eta baita literaturak emandako ipuiak, bertsoak, baladak, poemak, esaerak. Izan ere historia euskararen herrian dago horretuta. Protagonistaren ama hizkuntzak mundu ikuskera propio bat eman dio idazleari bezala. Natura zaintikoa eta natura bera esan nuke bere espezimeak dira lakatona. Protagonista naturarekin duen harremana erlijiosoa da. Erlijiaren hitzen erroetara joaten bagera, realidade ez bereizita dagoen hori osatzea da. Eta euskaraz ere aurkitu dut, orain zenbat gauza aurkitu daitezkeen, ezta? Euskal mitologia badaude bi hitz edo bi personak ez da esan, bi izaki zehatzen dituna, adur eta indar dira ez. Adurra da munduan dagoen gai edo sustantzia bat danak lotzen gaituena edo dituena, eta indar da justu bereizten dituen ez, kontrakotasun horretan. Ederra iruditu zait hori ere. Eta esan, testu saiatu naizela adurraren magia horrekin idazten saiatu ditzat. Agurra azti eta sonidu namenak ere badalako. Energio azkenen uste konjuro badalaz. Araua, konjuro bat. Ere hona, nahizen azteko esan, sortu nahi izan dudala historia kontagarri bat ipuien eran, eta oso zea jarri ezkero, zerbarik ez. Kantagarriak doin jarriko balio edo dantzagarria, zentzunak guztiekin harrapatzekoa. Egia esan, idatzi bitartean aidea betezak doinuz eta testonen musika dakar berarekin, askotariko musika eta erritmo jakin bat, ez ipuien erritmo. Eta baina, bukatzeko, bukaeran ere hitz egiten da idazketa prozesuaz, katonaldearen idazketa prozesuaz, ez? Literatura egitea, magia egitea bezain dituragarri eta sortzailea dela esango dizute. Testuan beran nire aldatu nagoelako, Jorge Orteiz dagoa. Katonan protagonista abiatzen da bere identitatearen, ezagutzaren eta goitasunaren bila, eta nik berarekin bideo bidea egin dut. Bidean osatu nahiz pixka hori dago, fikzioak ez dik ezagutza ekarri, baina egian bietara urbiluna. Eta nire bizitzan maitasuna lekuz aldatu du. Bihotza ere suspertu zaidala esan nahi. Eta bukatzeko xabizia bat egin, katonan bizitza baten metafora ameslaria dela esan nuke, zerua eta elurra lotu nahian, txori bihurtu den emakume baten bizikizunak kontatzen ditu. Horretzen, magia gurekin. Ez dakit galderen bat daukazuen, edo zerbait komentarioren bat, edo magia truko bat, edo... Baina zuen partekatu, nik besterik ez badago, bai, eskatuko nizun, igual, alderan duzun, neko nizun eskatu, entzine, alderan duzun irakurtzea, kitxo bat, esango bizta, zein dan, bai, justo, hemendik egun batean da, egiten beretzi, no, justo, egun batean, hasi, eta horrengoan egin datu. Bai, hemen hitz egiten du pixka bat, irakurtu. Bai, zure kazabitarako. Bian artean. Egun batean hain justu, kargo hartu zioten oso serio. Biharamunean idatzitako artikulua itzuli zioten, birili gori batekin, egia esan seinalatuz. Horri bazterrean ohan bat zekarren. Kazetaritzaren lehenengo betekarra egiarekiko da. Ikusten duguna eta dakiguna alegia frogatu dezakeguna kontatzen dugu. Egia esan beharrak susmopean jartzen zuen esandakoa, nonbait. Sinetxarazi nahi zioten egiak ez zituela bibide, baina berari ezinezkoa zitzaion dikotomien aurkakotasun bitarra. Egin baieztapenaren eta gertaeren aldeko koinzidentzia dela, egia baieztapenaren eta gertaeraren arteko koinzidentzia dela azaldu zioten behin, baina berak ikusten zuen guztiak bizi zituztela
Bista ez dago, baina bera ikusten zuen guztiek bizi zituztela bere sinismenak egia handiak balia bezala. Nola edo ala, suzko emakumeari gertaerak beti egiten zioten gainezka eta hitzak motz geratzen zitzaizkion agindutako karaktere kopuluaren baitan zedaritzeko. Ondo pentsatu. Hori da, kazetarien artean daudenez, eta nola baiten ikusten badala liburuaren gako bat, ez? Nola baiten egiaren, magia, fantasia, agertzen da liburuan, baina nik esango nuke egia kontatzen duela odorekoa baina gehiago incluso, ez? Hartzen dela hor, eta hausnarketa egiten duela ere, ez? Zein dan aukera fikzioa edo nola idatzi alda maitasunaren inguruan eta nola idatzi alda egia kontatzeko, ez? Zagera hori bada hori Bai, hori justu irakurri duten pasarte horretan badago lakuzea bat kazetaritza hizkuntzari buruz, ez? Eta kazetaritza hizkuntzak ze aukera ematen ditu egia kontatzeko. Kasu honetan protagonistari, seguramente errealidadea edo begibistakoa da hori deskribatzeko nahikoa zaio, baina berak urrutiago jo nahi du egietara eta kontatzen du kazetaritza hizkuntzarekin duen pixka bat sestra hori, ez? Eta kazetaritza hizkuntzak ez diola aukera egin ematen egia horietara iristeko. Bai, kazetaritzak du tartetxo bat ze aldetan, ez? Emakumean nola erdibituta sentitzen den bi kazetaritza eta zeak. Momentu batean, Sarri Emaria, euskara gure territorio libre bakarra esaten zen, baina berak auzitan jartzen duen, euskara ere territorio librea ote da, horako kazetaritza hizkuntza. Horrelako hausnarketa asko daude, niretzat egietan iristeko, seguramente metaforak, simboloak eta artelanak dira biderik egokena. Ez dira nire hitzak hemen sarreran lapurtu dizkiot maizak hori esaten duen. Gure bizitzak mito bihurtu behar ditugu, errealitateak bere baitan beti daraman metafora ulertu ahal izango bada. Egiara nola iritsi. Behar bada idaztea beste bide batzuk egon dira. Eta, igual, hainbat bidea agertzen dira gara inguruan, agertzen da idazketaren inguruan hausnarketa, baina bai musika ez da bakarrik liburua oso musikala dela bera ere, eta egia da zentzumenen bitartez irakurri aldara liburua musikaltasuna agertzen da liburu guztian eta oso poetikoa ere, baina literalki ere aipatzen dituzu hainbat musika hortik agertzen dira, Apoia Records, Las Mulpes, Lana Okeres, eta gero, badaude bai alako referentziak, ez? Errealidad, badago olako denbora guztian, beste mundu erreal eta beste horren arteko jauzi bat. Eta egia da musikako piezaliek, pixka bat bizitza horren banda sonora izan direnak, askotan balio duten ikusten bi munduen uztaketa egiteko. Musika bera da bezala, musika iristen da, askotan hitzak eta iristen ez diren tokira eta hau, atzo pentsatzen duela. Ez bada musika dela baitaren modu bat bi mundu horiek uztartzeko. Musika dago esan nuke oso integratua testuan, ez dago pentsatzen ari zen, entzuten ari zen, de repente musika etortzen da. Etortzen zaio bezala poemak, edo baladak, edo bertsoak, eta musika dago guztietako batzuetan dago oso aurren musika, bere hartzarako musika, trikitisa dago oso presente, badu bere konotazioa baita ere, baina gero dago musika garaikidea, orduko garaikidea, Apoia, Ertzainak, Behi Gomi, Silvia Rodríguez, holako musika zehar. Eta bai, uste bai orduela pixka bat bi munduak uztartzeko.
Eta bi mundu horiek, realitatea eta fantasia agertzen direla hainbat hain gurutzatuta liburuan, hori, azkenean Mariana Enriquezen adibidez liburuan, Nuestra parte de la noche liburuan, berak egiten du berdina, ariketa hori egiten du, fantasia egiten du, Argentinako diktadura kontatzeko, eta azkenean ikusten dut, badala oso modu interesgarria errealitatea heltzeko, hori, konparatzen badugu Godolekoak eta liburu hau, justo Godolekoak egin kostumbrista izan da, zuri bizitzatik asko salmendu hau dago, eta hemen biluzten zara asko gehiago, eta fantasia erabiltzen duzu bideo hori emateko, ez? Horregaitik, gotikoaren berrikusketa hori agerian dago, alde batetik horrekin, gero emakumeen desobedienten hizkuntza ekartzen duzu menda eta gehiagotan liburuan, eta hori bi mundu horiek nona elkartzen diren, eta azkenean, nahiz eta txerren, sorginak agertu, oso erreala eta hemen idazle ikusten da asko, ez? Izenean, izenetik hasita. Ezagutzen nautenak berezi. Idazleak ikusiko dutenik, pentsatu izan dut, ez? Galdetu ez gero zuzera, etzera. Ez dakit importantea da, edo ez da. Baina bai esan nuke, ez dakit igual, bai dala nire buruari egin diodan ipuia, ez? Ez dakit, bueno, behin egingo, ja, bete ditudan urteak beteta, ez dakit, igual, norbera mitoak eta ipuiak zertarako sortzen zinean, mundua azaltzeko, ez? Eta seguramente izan da nire buruak mundualdi honetan ja eman ditudan urteak azaltzeko modu bat, eta, bueno, ariketa literario bat egiten. Bere buruari opa dio da, eta etorkizunera nahi duten ipui bat. Saietuko naiz, nire aldetik ipuia betetzen. Betetzen da, ipuia bete, hau da txika bat, fede aitortza bat, esan duten zera, nik ipuiari jarraituko diot, bastante ondo bukatzen da. Saiatuko naiz, ipuietik ez da bere bizitzako, ez, iparrorratzen. Saiatuko naiz ez desbideratzen, naiz eta aizeak, emakume hau beti dago, aizea da oso elementu, aize asko dago liburunetan. Emakume edozein momentutan hartatzen da behiotik, edo eramaten du aizea, edo ekartzen dizki aizea, eta pixka horretik da emakume emazkia, ez? Baina horretik behar du beti iparrorratza garbixa garro. Mendik aurrera ere saiatuko naiz. Zerbait desbideratzen denean, hartu dut ipuia, eta esan eta mundik gajun behar da. Tanak egingo dugu berdinean, uste dut. Bueno, ez dakit, besterik. Gertatzeko. Jakin biztu da dago? Bai, hori da, irakurri mesedez liburua eta gora magia, ez? Eskerrik asko. Mila esker.